Maialen Uarte, ongi etorri zurera. Eskerrik asko eta ongi etorri zuri ere. Nolakoa irudikatzen duzu zure burua hemendiko 30 urtera? Hemendiko 30 urtera batek dakiz. Egia esan, ni ez naiz emakume bat planak egiten dituena, hola, etorkizunari begira, eta 30 urte egia da asko direla, baino lanarloari begira baldin bagaude, sanen nizuke, gustatuko litzaidakela irudikatzea, orain nagoen moduan alegia kazetari lana egiten, eta ahalko balitz, euskarazko informazioa helarazten. Zu sortu zinen urtean sortu zen Euskal Herria irratia. Ze pentsa ematen du? Ze pentsa ematen du, eta pentsa daiteke horrezen gazteak ez garela, bai irratia eta baita ni ere. Baina uste dut, bai irratia eta baita ni ere gazte sentitzen garela, eta uste dut oraindik ere freskotasun hori badugula. 30 urtek askorako eman dute, batez ere irratia, baita niregan ere, baina irratiak ere gauza asko sufritu ditu eta gauza asko eman ditu, eta gauza asko ikasi ditu ere, esanen nuke. Gauza asko ikasi ditu, lizentzia gabeko gara haietan adibidez, ikasi du jendearen babesa baduela, ikasi du feedback bat hori ere baduela hasieratik ere, ez? Beti izan dugulako jende horren iritzia presente gure irrati honetan. Eta gauza asko eman ditu esanen nuke euskararen arloan, ez? Informazioa euskaraz emateko gaitasuna eman duela esanen nuke. Baduzu zerbaiten lekukoa hartzen ari zaren sensazioa edo esperientzi metatu baten urrengo pausua zaren sensazioa? Zerbaiten lekukoa izan naiz, lizentzia gabe izateak eman digun urte horien guztien lekuko izan naiz, eta lekuko izan naiz ere, merezitako lizentzia hori ere eskuratu izanaren lekuko. Eta uste dut, etorkizunera begira horrek asko eman digula, zein bidea den egokia jakiteko. Ze toki dute berri lokalek hain mundu globalean? Esango nizuke gero eta garrantzi handiagoa dutela bertatik bertara egiten diren gai horiek edo egiten diren informazio horiek. Izan ere, askotan kanpora begira jartzen gara gertukoari tarterik egin gabe. Eta uste dut oso tristea dela bizitzea jakin gabe zure bizilagunan orden edo zure bizilagun horren arazoak zeintzuk diren edo bizilagunaren garaipenak zeintzuk diren. Eta aldiz jakitea, bazakit estatu batuetan gertatzen den zerbaiten inguruan askoz gehiago ere jakitea gertuko jendearena baino. Uste dute lokalak hori ematen duela, ez? Aukera bat ezagutzeko gure inguruan dugun hori. Eta ezagutzeko gehiago bizilagunak ditugun horien bizipenak eta ezagutzeko gure inguruan gertatzen diren horiek. Urrutikoa, gertukoa baino hurbilago sentiarazte hori joera interesatu bada? Esango nizuke baietzein batean, ez ezagutzea gertuan dugunak ere baduelako konotazio bat, ez? Eta ezagutzea kanpoan dugunak ere esan nahi du gauza asko. Irudipena dut, informazio lokalak estimazio handia duela gizartean, baina ospea eta prestigioa beti eramaten dutela nazioarteko edo nazio mailako medioek zein kazetariek. Zergatik da hori? Galera ez da oso erraza, baina esango nizuke, jendeak asko estimatzen duela gertuko informazioa, bera ere ikusten duelako islatuta informazio horretan bere burua askotan. Eta egia da prestigioa eramaten dutela nazioarteko edabideek, ezakit oso ongi zergatik, baina agian bestelako gai batzuk sakonago estudiatzeko aukera dutelako edo ikertzeko aukera dutelako, agian globalizazio mundu honetan globalagoak diren gai horiek ere jorratzen dituztelako eta egin batean guztioi ere eragiten digutelako. Badauka zer ikusirik epikarekin, beti gerrako kazetariaren irudi hori versus informazio lokala ematen ari den kazetari hori. Agian prestigio handia eraman du gerra kazetari batek, baino ere uste dut askotan merezitako prestigioa eraman duela, ez? Konfliktoetan eta gatazketan aritzea ez duelako xamurra izan behar. Baina egia da prestigio hori bera izan beharko luketela, prestigio izan beharko luketela ere gertuko edabide horiek ere, izan ere, gure gertu
koena kontatzen saiatzen garelako, eta informazio hori ere egunerokotasun horretan uste dut garrantzitsua dela jakitea zer dagoen zure inguruan, non bizizaren. Sakanarra izaki, nazionala bihurtu den Altsasuko auziaz galdetu behar dizut, nola bizi izan duzu? Bueno, nik uste dut guztionzat izan dela oso gai, oso auzi gogorra, eta gogoan dut nola hasieran 2016ko hartan gertaera ura gertatu eta ondorengo egunetan, oraindik auzia Nafarroko auzitegian zegoenean, kazetari batek galdetu ziola Barne kontseilariari, Mari Jose Beamonti, ia ikusten ote zuen posible auzi hori terrorismotzat hartzea eta epaitzea terrorismo moduan. Eta gogoratzen naiz gainerako kazetari guztiak eta baita Barne kontseilaria ere oso harrituta geratu zela galderarekin, ez? Eta nik ere pentsatu nuen nondik dator galdera hau, ez? Zergatik, ez nuen ikusten nola lotzen altzituen terrorismoa eta Altsasuko gertaera hori. Eta gero, gauzak ora pilatzen joan zen, eta ikusi dugunan bukatu duen, ez? Baina, gogoan dut, hasierako garai hartan ezin nuela sinetxi, eta gaur egun ere ezin sinetxiri gauden ikusten dute asko, argi dagoelako bidegabekeria bat izan dela, eta bidegabekeria horretan gainera amorru asko uste dute barneratzen dugula, jakitean ezin dela horren aurrean ere ez egin, ez? Badakizula ez dela justua, eta hala ere, espetxean daramatzatela 2 urte. Olako bidegabekeriak gertatzen direnean, olako amorrua pilatzen denean, zaila da kazetari bezala distantzia bat mantentzea gaiarekiko zure lana zintzotasunez eta ongi egin alizateko? Bai, nik uste dut baietz. Halako gertaerak gertutik gertatzen zaizkizunean, uste dut zaila dela objektibo mantentzen, eta, ahale egintzen garela horretan, ez? Eta, batez ere nik esango nuke ahale egintzen garela, askotan isilarazi nahi dituzten ahotsoiei ahotsa ematen bozgorailu izaten, eta iturri ofizialetatik aldentzen eta bestelako ikuspegiak ere sartzen, eta uste dut horretan egin behar dugula bidea, batez ere txiki garen edabideok, ez? Badugula hor ardura bat informazio osatuagoa emateko eta zuhurtziaz jokatuta eta ahalik eta zuzenen jokatuta, baina bestelako informazio hori ere helarazten. Altsasuko auziak erakutsi bezala, gaur egun edozein kausa edo eragilerentzat ezinbesteko gudazelaia da esparru mediatikoa. Horrek, nun kokatzen du kazetaria? Horrek kazetaria kokatzen du puntu batean non ahalik eta objektiboen jokatu behar duen, ez? Izan behar du tresna baliabide bat benetako informazio hori azalerazteko eta ahalik eta desinformazio gutxien zabaltzen ahalegintzeko. Gaur egun gero eta gehiago zabaltzen dira fake news deitzen diren horiek sare sozialetan, eta oso arriskutsuak dira egun. Informazioa erdizka bidaltzen delako, edo erdiegi horiek bilakatzen direlako gezur. Eta horrek uste dut baduela arrisku oso handia, eta uste dut kazetaria hor kokatzen dela, ez? Bilatzen iturri fidagarriak eta informazio benetakoa helarazten saiatu behar dela kazetaria. Sentitu zera noizbait eskaparate bat? Eskaparate, esango nizuke momentu honetan ezetz. Ez naizela sentitu inoiz eskaparate. Eta uste dut ahalegin hori egin dudala nik neuk ere, ez? Ez izaten inoiz eskaparate baizik eta zerbaitetarako aritzea. Baina esaten dizut eskaparate, politikoek, eragileek, zure mezua zugan eskegitzeko halako presiorik nabaritzen ote duzun, o nabaritu ote duzun sekula. Ez bereziki. Esango nizuk ezetz. Euskal Herria Irratiko lankidei aldi berean kausa eta kazetari izatea egokitu zaizue urte luzez. Nola gogoratzen dituzu sasoi ezain urruin haiek? Gogoratzen ditut nostalgiaz, baina gogoratzen ditut, une zaiak bizi izan ditugula irrati honetan, baina aldi berean jakin izan genuela bide polit bat ere lantzen, ez? Genuelako babes handi bat, naiz eta ofizialki ez izan babes hori, naiz eta lizentziarik ez izan, genuen jendearen babes hori eta genekin nolabait egiten ari ginen lana benetakoa zela eta erabilgarria zela, ez? Egiten genuen hori, benetan sinesten genuela eta, zela
garrantzitsua. Eta uste dut bide horretan ikasi dugula asko, ikasi dugula, benetan sentitzen genuen hori egiten ari ginela, eta, egiazkoa zela, eta merezitakoa zela. Eta gero etorri zen konpentsa, ez? Errekonpensa hori, lizentziarena ofizialki gero ere, esan zutela, ez? Bai, gurea izan behar zuela lizentzia hasieratik, eta zela gurea. Okerrez banagoztuk eman zenuen antenan lorpen horren berri, nola gogoratzen duzu? Bai, oso une berezia izan zen. Uste dut ere, ez egoki dala neri albiste hori ematea, baina egia da abuztuan iritsi zela, eta oso lankide gutxi egon dela, tartean albistegietako bakarra nintzela hemen, eta nik eman nuela albistea. Uste dut Mikel izegokiola albiste hori ematea, bera egon delako hemen 30 urtez, ez, borroka horretan. Eta gogoan dut, bereziki urduri jarri nintzela albistegi horren hasieran, eta, banekien ez egoki da laneri, eta banekien lizentzia hori ez zela bakarri gurea, baizik eta guztiona zela, eta horregatik, eskerrak emanez hasi nuen albistegi hori, eskerrak, entzule eta bidelagun izan ditugun lagun guztioi bazorionak eta eskerrak emanez. Kausa askok dute euren nazioarteko eguna, hurrengo igandea emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna da. Eta arlo horretan aurten ere, behin baino gehiagotan izan da Iruñerria albiste. Bai, tamalez, behin baino gehiagotan, eta 2016ko San Fermietan gertatutako bortxaketa ere izan zen, ez? Nazio artera iritsi zen gaietako bat. Uste dut garrantzitsua dela kazetarion eta edabideen lana gai horiek jorratzeko garaian ere, baina uste dut ere hor zuhur eta zuzen jokatzeko motiboak ere badaudela. Altsasuko auzian bezala, gai hauetan ere jokatu behar dugu alik eta morbora jo gabe eta sentsazionalismora jo gabe, askotan marra ere oso fina da, ez? Azkar pasatzen altzara morbora eta azkar pasatzen altzara sentsazionalismora, eta horregatik uste dut alderdi horretatik oso zuhur jokatu behar dela informazioarekin. Nola baloratzen duzu indarkeria matxistari aurre egiteko talde feministak eta erakundeak elkarlanean egiten ari diren lana? Uste dut talde feministak aspalditik hasi zuen bidea lantzen ari direla orain elkarrekin, eta oso bide garrantzitsua izan dela. Uste dut beharrezkoa zen pauso eman dela erakundeekin batera aritzearena, eta uste dut beharrezkoa zela, indarkeria matxista betidanik existitu delako, eta gaur egun fokoa horretan jarri dela, islatzen dela hori, eta gero eta salaketa gehiago daudela lehen ez bezala, ez da gehiago gertatzen, baizik eta gehiago salatzen da, eta gehiago gaude emakumeak hori salatuz. Zuk esan duzu, indarkeria matxista betitik existitu da, baina orain dago aktualitatearen fokopean, ezta? Zer jartzen du errealitate bat fokopean? Nik uste dut askotan indar politikoek horri interes asko dituztela eta mugitzen dituztela euren ariak eta euren komunikabideak, eta askotan beraiek direla fokopean albiste bat jartzen dutenak, baina gizartearen indarrak ere garrantzi handia duela horretan uste dut. Gizartea mobilizatzen baldin bada gai baten inguruan, uste dut hori ere lortzen dela komunikabideetara iristea. Eta kazetariek badaukate halako ardura bat hain fokopean ez dauden errealitateak fokopera ekartzeko? Bai, ia ardura guztia dutela esanen nuke. Ikus ezein diren horiek ikusarazteko bidea izan daitezkelako. Eta hori nola egiten da? Zaila izaten da askotan, esanen nizuke. Nola egiten da? Interesa duen zerbait, azaleratzen utziz, esanen nizuke. Eta zenbateraino zurrupatzen du alegin hori eguneroko martxaren frenesi horrek, aktualidadearen frenesi horrek? Egia da denbora gutxi eskaintzen zaiola agian horri, ez? Eguneroko tasun horretan murgiltzen zara eta askotan ez dago tarterik, ez? Bestelakoak lantzeko edo bestelakoei arreta eskaintzeko. Egia da horretan indar handiagoz jokatu beharko genukela eta azaleratzen ez diren horietara bideratu. Zuk markatzen duzu zure albistegiaren agenda? Saiatzen gara guk markatzen agenda hori, askotan ez da erreza, baina saiatzen gara bai. Medio handiek eragina dute? Medio handiek, politikari handiek, bai, badute eragina.
ez luke alderantziz izan behar, ez lukete kaztariek euki behar politikariengan eragina? Eragina, bai, alderantziz izan barko luke eta horre ere lan handia dugula esanen dizuke. Behin lizentzia eskuraturik, zer egin behar du Euskal Herria Irratiak fokopean egoteko? Bere lana ongi egin, eta zer da bere lana ongi egitea, lehen esan dizudana ez, txikitasun horretatik abiatuz, balik eta informazio zabalena eman, ahotsik gabeko horiei ahotsa eman, bozgorailu izan, eta alik eta, zuzenen aritu. Informazioa eman eta ez bestelakoak. Eta komunitatearen indarra? Komunitatearen indarra oso garrantzitsua da. Ze horrela lortzen dugu ere feedback hori, ez? Jakitea komunitateak zer nahi duen eta berak nahi duena ere eskaintzea. Ez bakarrik informazio hutsa. Maialen Ugarte, eskerrik asko eta urte askotarako. Eskerrik asko zuri. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian.